Bai, egia esan gure situazioa klasifikazioan ez da ona, gure denboraldia ez da ona izeten momentura arte, eta gure duguna da momentua aldatu, ez? Dan hasten da ostiraleko partidutik, irabazin behar dela, eta nik uste dut Raiok talde ona dekola, jokalari honekin, eta gainera oso ondo dabiz, eta orduen saiatuko gara, partidu irabazten. Argi dau, animikoki, situazioa guretzako ez dela errezena. Ez ginen pentsetan olako situazio baten egotea, baina realitatea hau da, eta ontxe fuerteak izen behar gara, karakterra demostrau, eta ontxe momentu hauetan bebai demostratzen da, zelako jokalariak eta zelako talde garen, eta orduan nik uste dute momentu edala, aurpegi emoteko, ez?